estatua gabez, urrengo gintzelariari bide emango diogu. Badaukagoen gure artean, Jose Mari Txurruka, ziurrenik zuetako askorentzat aski ezaguna, eta esan genezate, bakugu hemen euskera zaritzeko arrazoiak edo jarri dituela berat, ez, bere garaian, ez, irroitamazazkiaren urtean, ez da zitzen irakarle, ez, eta laro egapen urtea baino lehia, euskeraz, irakutsu zuen, ez, euskera bilerroa abiatuzten, ba, biologia, geologia, eta kimikako, lizentziaturetako, leheneko mailetan. Ez, gaur egun, guri hemen natura libitzen zaigun hori, ez, garaiaetan, bueno, pentsa ez dinazen, ez, askoren ustez, horretik nazio, esaten zela, euskera etzala horrelako gai, kuriko eta zientifikoterako izkuntza, eta, ba, usmanitxokuta bezalako jendean zirenun garaiaetan, ba, benetan, sinisten zuena hori etzela horrela eta argi eta garbi utzi zuena, ez? Euskerazko lan piloen ditu, ez? Ingumana jotzen baldin baduzue, haren erreferentzi pila bat topatuko dituzue, eta, bueno, hau ez da guk esaten dugu gauza, ez? Izan ere, ba, duela hamabost bat egun, Elhuyarrek ere, ez bere ibilbideari omenaldia egin zion, ez, eta merezimendu saria eman zion, ba, ondo merezitako ibilbide eta laguna egin duelako. Beraz, oraintxe, ez, nik gehiago luzutu gabe, ba, berari emango diogu hitza, ez, aukera izan zagun, bere bide oparo hori ezagutzeko, ez, dole bare, barearen amartoainak ikerlai gisa, ez, itzaliaren bidez. Nahi abon dut emetik hitz egitea, bueno, nire dienez hartzen du, eh? Bala. Ez bala. Bueno, ikusten duzuen moduan, bare inguruz hitz egin behar dut. Horroian dauen inpal. Bari buruz hitz egin behar dut, batzuentzat erabat arraroa izan daiteke bari buruz hitz egitea eta batez ere baren doaien buruz ikerga egizan. Bueno, hor, irudi honetan, bizkatxo bat, dago psikologia da, hor dagoen neska edo lakoren bat izango ditzateke natura eta koloreko bola bakoitza izango ditzateke doain bat, bareari esleitzen diona, edo ematen diona, orduan barea pospos irago, natura horren beste doaiz, horren ikut duela. Bale? Ez. Baina ez errazago. Orduan hor dago koska, batzuentzat
ez errazago izan daitekela bizkatzoa komplikatu. Zaiatuko naiz, badana erraza egin. Bueno, hau izan zen, kongresu batean eman ziguten alako papertxo batzuk eta bat, bare inguruz, eta hori ikusten duzu bezala, bai, kolore bakarrik ja adierazten dute zerbait arrisku barri zerbait txarra dela. Eta, bueno, ba, hori ikusten duzuen moduan, ba, mareak alako egin ditzakete sekulako triskantzak eta hori, ezta? Baina, hor daukazue, konsultatzeko, alako arazo bat daukazu, konsultatzeko zure paier, ordezkaria eta bat, ze jakinea, kongresu hau, neurri handi batetan, finantziatuta izan zen paier beratik. Orduan, gara, hor dator, gero gainera, mazion dela, jo, bideo lagur bat eta bat, eta dana da oso horriblea, badean dira, gauza, fin, beldurrezko batzuk, hau irudi hori ikusten duzuen bezala da, bero zera retikulatu, eta bari espezie bat ez da aneria, eta orduan, bueno, ba, gauza txarrak esaten bat duzte beste espeziearen bat, bat iguruz, berri desain. Eta hori dut zuen, Bayer UK Limited, ez da hori izan zen hori dituz. Bueno, jakina, barea ikuspegi honetatik, emoni batekin izlatzeko da, horrelako diablo bat epiniko genuen. Baina, jakina, donde bare, beste gauza bat izango da. Eta donde bare da, ba, posposi dagoena, eta epiniko genioke, ba, santu. Horren beste doain ditu, ja, ba, doatzu izatetik, ja, santu izatera, pasatu. Bai? Bueno, orduan, guazen ikustera zentzu diren doain. Lehenengoa, ugaria da. Batzuk, ikero ezagutzen dituzu, orduan, ugaria izatea, ba, ez da, horako, berez, horako doain bat. Bueno, hauek ere, oso ugaria dira. Bueno, hemen daukagu, ba, laurak egin ezate baterako, ugaritasunaren isla, ez duzu ikusiko hortik, baina hor balantzan egintzen du 2,756 gramo pisatzen ditura. Beraz, ia inutino bare daude. Orduan, joan eskero, lako bilketa bat egitera, bueno, bat, topatzen dituzu, euka bare batzuk, eta nik horrelako, nola da, bilketa zailo bakarrean, sortziron da piku harrapatu genituen lau personen artean. Bale? Bueno, ugaria da, hor ikusten duzu bezala, kolore desberdinetakoak izan daitezkin, nahiz eta espezie berekoak izan. Gu konparatzen badugu, ba, ez dakit, Namibiako beltz bat eta Finlandiako zuri bat, ba, ez jakintasunean pentsa dezakegu espezie desberdinak direla, baina benetan espezie berekoak dira. Bai? Bueno, bare guzti horiekin egiten zena da pisatu, zati bareko kurua eta egiten duzu batez besteko pisua zein den. Eta talde esperimentala, ba, guri da pisatzen ziren, bost bare. Orduan, bost bider pisu ertaina, bat ematen dizu taldearen pisua. Orduan, nola eskazu, bare txikitxo batzu, bare handi batzuk eta bar, ba, aldarrarritasuna izlatzen. Bueno, eta lebeia basatzen dituzu kutxetan, eta daukazu, balako, bueno, eta beste aldean daude horrein beste, dira, bueno, AZ, AP, L, eta bat, dira, janari desberdinean, eta alako kutxa bakoitzean, bakost, bare, bai? Bueno, bigarren, ugaritasunak, eta bigarren, harrapatzeko errazka. Jakina, hauek, en fin, ikerketa gai mugu harratzen bat dituzu, harrapatzeko, pizkatxo bat, zain, batez ere, ba, ja, adinean aurrera basoaz, ba, horrela dutakau, Gordon Rich, hau da, ekologo zuzabatu bat, Kaliforniakoa, bere bizitza osoan, ibili da, tximeletak ere harrapatzen, eta, klaro, ja, hori ikusten duzu, ja, ez da adina, ba, horrela, ibiltzeko saltoka, tximeleten, horrela, harrapatzeko erraza izatean, abantaia bada. Bueno, adina, aukeratuko bat egin, aukeratuko bat, ikerketa animan egiza, ba, askoz ere okerrago izan horretzak ere. Hirugarren, ez da arrisku barria. Jakina, hauek, harrapatzeko errazak dira, ugariak dira, baina baditu bere defentsak eta orduan horrekin lan egitea, ba, beti askoz ere zailagoa izan horretzak ere. Zer esan dik ez, hau alteratuko garen du ikerketa gain edo giza. Bueno, gizentzio nantzeko errazak. Parrazkin joak ez bezala, hauek errazak. Zabaltzen dira, ondo zuzue, bare bi, zabalduta, ikusten duzuen bezala, bueno, hor, dena dago lotuta, elkarren artean lotuta, eta, bueno, daude bi puntutan bakarri dago lotuta, gorputz horna, bata da, ahoa, hori iztudan horren dimostu,
Eta bestia da, ba, bestearen amaiera, ba, uzkia. Orduan, bi puntotan bakarrik dago lotuta. Beste guztia, askatu dezakezu, baina organo guztiak bere, lotura badaukate. Bai? Hau, izan dut ezaten, bai, arfasean erraza da, eta enbefasean ere, orduan, genitala, hor daukasunen da, eskumak horretan, berez, lotuta dago baita. Bueno, beste gauza bat, ikusten duzuen bezala, ez dago ez odolik, ez ezerrez, odola bat dago, baina zorionez hemolinfa, denez, garden burdinska, ba ez duten bat tindatzen gorriz eta eskutatzen egiten zabiltzen. Bai, hori da, bare bat hartu, eta bere hemolinfa batera, eta hori ikusten duzuen bezala, ba, izkatzu bat korrele burdinska. Bueno, bosgarrena, maskorri gabeko, azkunde, azkarreko, ektoterroa da. Bai? Bueno, maskorra ez eukitzean ematen duen aukera da, ba, tamainoz handitzea oso oso bizko. Ze maskorrarekin, ba, beti, pentsatzen zuen, familia ugari bat, badago, baina etxe txikitxoa baduka, ba, beti, pentsa daiteke, zailagoa izango dela, familia, ba, ugaritzea. Bueno, kasu honetan esate baterako, ba, hor daukazuen, barea, ba, janari aproposa eman da, ba, amagozte egunetan pasatzen da batek inbestera. Pasatetarrek urtiko bat dute, horrelako aukera bat, horrelako pagotxa bat, ba, hartue txala eta amagozte egunetan bikoiztu baino gehiago pixua, edo arti bat, edo txerri bat, edo lagun bat, hori pagotxa, bai? Orduan, jakina, egiten dizkiozun edo zein gauza, bareak horren beste azten da, bareak erakusten dizu, erakusten dizula, bai? Janari txarra ematen bat duzu, ba, ez da hainbeste, azten janari egokiarekin, ba, asko azten da. Bai? Bueno, zeigarren. Euren bizitzan, bi itu dituzte oso desberdinak. Horako itu moduan prestatu judikatu ditu dut. Bueno, bat esango ezateke, azkunde somatikoa, korputza aztea, eta bigarrena da azkunde terminala. Ugalketako organoak eta hor. Orduan, honegatik, bat ditzen zaie, bang-bang estrategia batzu, ekologian bat duzu estrategia buruz asko hitz egiten da, eta bang-bang da, nola da, estrategia bat da, lehenengo ditu hartzen duzunean, ahalbide guztiak, ahalmen guztiak zuzentzen duzu, itu horretara. Eta gero ja, aldatzen duzunean itua, kitxo horretaz, ja, lehenengoaz, ezer eta guztia bigarrenera, bigarren itura zuzenduta. Bai, honek ditu bitu eta biak dira horrela. Bueno, orduan, zeintzu dira itu hori? Bueno, lehenengo itua da, askuntza somatikoa, eta dira ba, oina, bizarraldea, digestio dira eta digestio guruina. Dira, lau organoak, ikusten duzu bezan, laurak garatzen dira aldi berean, eta bigarren itua da askunde terminala. Eta hemen ikusten duzu bezala, joango naiz, apurka-apurka ateratzen bata obotestia, obotestia, esan nahi du organo berberak ekoizten ditu bai espermatozoideak eta bai ovuluak. Ez biak batera, baina bai bat zintuen dugu eta gero bestiak horretik dira obotestia. Obo, ovario eta testes, testikuluak edo espermatozoideak ikusten. Bigarrena dira organo seksual lagungarriak, eta lagungarriak dira organo horiek balio dutelako, ia, ba, seksu jotzerako, kopularako, eta arrautzak erruteko eta bar, ba, parte hori da erabiliko dena. Eta, hirugarren garatzen dena, da, hemen daukasuna, albumen guruina, eta hori izango da, ba, arrautzei zuringua epiniko diena. Albumen ez, ornituko dituena. Orduan, doaz, batabestearen gazte. Bai? Bueno, klaro. Itu horiek, baina ingurumenaren eta genetikaren aldagarritasunaren ondorioz, oza, biak aldatzen direlako, daukasun da, askunde somatikoa eta askunde terminala. Baina, segun nolako izan den, sasoia, egun bizizaren eta bat, bariteke askunde somatikoan bete-betean, betetzea, handia egitea, oso handia egitea, baina, sasoia aldatzen denean, gertu da egiten dena, hain ona ez izatea askunde terminaren. Hau da, bigarren itua ez duzu hain ondo bete. Zergatik, bueno, urtea, txartu torri delako edo dena dago. Gertu da egiten dena, ziz, askunde somatikoan, leku desegokian, du da oso lehorra beroa eta izatea, eta bera, ezin izan da, barea, asko hasi, baina, gero ya, udazkena, ona izan da, eta askunde terminaren, nolabait, egokiago moldatzen, bai?
Bueno, claro, azkunde somatikoa. Azkunde somatikoa, HS, berdin A, eta da, asimilatutako janaria, ken, gastatutakoa, R, respiration edo arnazkera. Bai? Orduan gaur daukagu, ba, ekuazio hori. Bueno, asimilazio. Bueno, asimilazioa, gun nahi duguna da, handiena izan dadila, eta horretarako zer egin behar dugu. Bueno, horretarako, bat, izan behar da, zer jan, ondo aukeratu, eta bigarrena, jandakoa, bizko digeritu, eta jandareari alik eta etekin handien atera. Logikoa, zuek azte pasatik bizkatzoa pentsatzen, konklusio berberera edo modeli berberera edo zan. Bueno, zer jan, hori da aukeratu da dena, zin bareak, zin bare, doz eta osa jaten du, ez, batez ere nire betxugak, eta bero beste belar txarra. Bueno, orduan, hori ikusten duzuen bezala, egin dena da, egin genituen ikerketa bata imunen, eta bestia, ba, bueno, ikusiko. Hemen, dendrograma honetan, ikusten duzuen bezala, bueno, A, AZ, A, dira, ba, almidoia eta lipidoa, almidoia eta zelulosa, almidoia eta proteina, eta bestia, ba, L, lipidoa eta proteina, eta hamar janari desberdin ematen nien eurei jateko eta aukeratzeko. Bueno, duan, ikusten duzuen bezala, lehenengo eta argien egiten duen aukeraketa da, bueno, almidoi duen janariak eta almidoi gabeko janariak, bai? Eta gero, ja, almidoi gabeko janarietan, bareak oso argi dauka zeintzu diren, bueno, zelulosa gabeak eta zelulosa dunak. Zelulosa dunak, zelulosa ez duten ez digeritzen, gertatzen da badala, diluitzeko janariaren eduki energetikoa diluitzeko modu bat, zure jaten baduzu kilo bat azelda, edo kilo bat garbantzu, ba, zure gozea urrengo gunean oso desberdina izango da, bai? Bueno, foruan, lehenengo argien daukan berizketa segitzen du berdina izaten, amiloidunak eta amiloidabeak. Bigarrena, bigarren hori, ikusten duzuen bezala, aldatu egiten da, amiloidabeen artean, eta foruko mare nahi hau dute janari puruen, eta janari mistoak desberdin du egiten dira. Janari mistoak dira zelulosa-lipidoa, hau da, orekatua guak, eta aldiz bestean daude asko ziren desproporzionatuagoak. Zue basoazte, zue nutrizio biztarekanak, zure azki, aurrukatuko dizue, eta jandari horrekatuak, horrekatuagoak izatea eta horro. Ikusten duzen bezala, bare, oso harria bat, zer jandar duten eta zer ez. Bai? Bueno, gero, esaten dugu, bizkor diferitu behar da jandien. Operatutako hori. Bueno, ba, hori ikusten duzuen bezala, hor daukagu papoa, eta hor atzian da hori otzatxoa hori izango ditzatzen urdaina. Eta da, guk azten, edo gu, azten gara, enzimak botatzen, jandare. Adiz, bare, gezurra, badibilele, bizimodu frenetikoa dara maten ez, ez daukate, azkin eta berarase digeritu behar dute, orduan. Jaten duten lehenengo kusketa, ja, aurkituko da, ja, entzimunez betetako potza batean, alako salda batean, eta bera, ez dago denkorari, ez da jan, eta gero, bota entzima, baizik, eta, ja, janaria entzimetara sartzen da, presa doka, baiak, bueno, atxe, berdin, A, ken, R, bueno, A, handia bada, ondu, bale, claro, eta zer gertatzen da, R-rekin, bueno, ba, R-rekin dago, kiendez, claro, ektotermoa izan da, hau da, temperaturaren, kanpoko temperaturaren arabera, euren korpuzeko temperatura aldatzen denez, hor dago koska. Zenbat eta temperatura altuagoa izan, gastua handiagoa da. Baina, eta zer gertatzen da temperatura baxuegia bada. Temperatura baxuegia bada, barea gutxiago mugituko da, gutxiago joango da bazkatzera, eta gainera baita ere digestio prozesua, reakzio kimikoak direnez, ba, motelago gertatuko da. Orduan, zein da hobea, temperatura altuagoa edo temperatura baxuagoa, ba, segun. Orduan, beraz, temperaturaren eragina oso konplexua da. Bai? Bueno, orduan, hemen, zuek pentsatu behar duzuena da, ingurune lehor batetan, edo lehorrean,
oso temperatura desberdintasun handiak egon daitezkela, metro gutxiko diferentziarekin, itxasuan ez bezala. Ze itxasuan, gradu bat aldatzen uraren temperatura, zenbat metro, sakoneran egin behar duzuen, edo zenbat kilometro egin behar duzuen. Aldiz, hemen, eta claro, segun nun biziten, ze pentsazka zuen, eta bueno, horrako, aritz bat edo lako bat, eta itzala egiten badu, eguerdiko, amari, ordu, bilak, laurak eta bat, fenomeno, temperatura ez da horren beste ikonko leku horretan. Claro, tokatu saionari, badeari, bizitzea, metro bat adutzako, eta denbora guztia, zaude, hor eduzkita da temperatura dagoen, ba oso, oso baizki. Bai, orduan, horren ondorioz, bueno, hauek dira, bakoitza dira, bilketa bat, eta beste, eta hor punto beltzak dira, ba, pixuak, pixu bizia, hori ikusten duzuen bezala, bai? Bueno, ez da ni oso txarra naizela puntuak jasotzen baizik eta, gertatzen da, oso tamaino desberdinak daudela joaten zaren bakoitzea. Bueno, hemen esate baterako, ba, hor, zailaren eta martxoaren artean dudalakoren bat, bare astunenak pisatzen zituen ia 17 gramo eta txikienak ba gramo erdi eskaz. Bueno, orduan, handienaren eta txikienaren artean dagoen desberdintasuna da 41 aldiz. Bueno, hori gure eskalara ekarrita izango litzateke ba hau. Ume jaio berri bat, Simon Biles, hori badakizue, atleta hori, gimnasta oso famatu egin zena, eta bestia ba, sakilonien hori ez pizuete hau testu behar. Claro, hor bat, desberdintasuna, jaio berri bat, 1 kilo terdikoa, eta ba, 147 kiloko persona baten baten artean. Bueno, hori da, eta hori desberdintasuna, soa zenean landa batera eta azten zaren nian barean bilatzen. Bai, bueno, urrengoan, bueno, urrengoan, bezazazur, ia 40 gramoko bare bat, eta besteak txikienak 11 aldiz. Denak hasi dira, baina jakina batetik besterako desberdintasuna soilik 3,5 aldiz. Eta gero ja ene fasean amaieran, biziaren amaieran, ba hor dagoena da biderbi. Orduan hori da ba H A kenerre, orduan hor dagoen nazte morrazte guzti horretan dago, aldagarritasun ikaragarri bat, bai? Bueno, hemen daukagu, Kanadan eta Foruan da egin dago bi ikerketa, eta hori ikusten duzun bezala dira, lehen izkite komentatu, aurreko diapositiban agertzen zen, urtai bai, eta duan Kanadako populazioa dago, ego mendebalera begira, horako manda ego mendebalera begira, eta aldiz Forua dago, plano txogoa da, baina da, ipar ekialdera begira. Orduan, bi lekuen artean badago batez besteko temperaturaren desberdintasun bat eta horregatik, ikusten duzuen bezala, azkundea, negua, luzeagoa da Foruan Kanadan baino. Orduan, azten da azkunde esponentziala Foruan 40 egun beranduago. Orduan, azti gutxiago daukate bare horiek azteko eta bai. Orduan, azkunde tasa maksimoa dira ia 12 miligramo materia organiko eguneko, eta bestian 8 eta 10, bai? Tasa intrinsekoa ikusten duzu bezala, berdintzua da, baina karo, denbora gutxiago daukaten ez, maksimora ailegatzeko, hilebete terdi gutxiago daukaten ez, ba, hori txikitsua ba, geratzen dira, hemen, nola da, Foruan, Kanadan baino, bai? Baten 1.600 miligramo eta bestian 1.000 Bai. Bueno, azkunde termina. Bigarren puntua. Bueno, hor daukazue, berriz ere hori eginda, disekzioa eginda eta behira zazue zer nolako tamaino hartzen duen genitala. Argi dago bareak bizitza honetara zertarako egiten, ugaltzeko lehenengo hasi, gero ugaltzen. Bai. Bueno, gure lanketa lekuan ikusten duzen bezala, pisu somatikoari, hau da, barearen tamainoari, 7 hilabete kostatzen zaio, ba, azkun desponentziala azten denetik, pisu maksimora iritsi arte. Aldiz, genitalaren kasuan, ugal organoen kasuan, asko ere bizkorrago denbora erdian lortzen dute euren tamainoa. Bai?
zait orain esan du, bueno, hor da askozu kurbak eta hor daude, ba, nola da, noiz hasten den askunde eskondiziala hor ugal aparatuarena, ber kurba berde hori, sentitzen dut tal komikoren bat badago hemen, ze hor ba, gorriak eta berdeak eskarit asko den dut. Bai? Bueno, orduan, barearen pisua, total, pisu total, eta organo somatikoen pisuaren artean kurbak separatzen dira, banandu egiten dira, desakoplatzen dira, justo, nola da, ugal aparatua garatzen azten dira, bai? Orduan, okazu, T0 eta bestian, ba, nola batatzen diren biak. Guazen, behiratzera, homotestia, esan duguna, espermatozoideak eta oguruak batera ekoizten dituena, da, kurba, larro saldo. Ikusten duzu bezala, justo garapen horren, organ horren garapena genitala azten danean azten, baina, ikusten duzu bezala, pisua, animaliaren pisua, ja, inflexio puntura ertzen dagoen, askundean. Zer da inflexio puntua? Inflexio puntuan dago, askunde tasa masiboa. Eta ja, hortik aurrera, moteltzen azten da. Zergatik azten da moteltzen? Bueno, baina, besteak, bigarren ituak, eskatzen dituelako baliabide batzu, eta duan, baina, biren artean banatu behar badira, ba, ez dago bientzat. Bai? Orduan, T0, genetakaren T0-ak, suposatzen du bestea, ba, moteldu egin behar dira. Baina, ikusten duzu bezala, ogotestiaren pisu maksimo eta organo somatikoen pisu maksimoa adibera den batean. Eta gero ya, hasi behar da, transferitzen, materia batetik bestea. Bueno, hori, modelo horiek egiten dira, hori ikusten duzu bezala, ba, nola da, ekuazio matematiko bat zuen. Hau destitu zure liburuetan topatuko, hau ete matematikare batek asmatu ziren guazio hau, esate baterago, eta bueno, V0 da, noiz zentan hasierako pisua, V maksimoa da weight, maksima weight, da pisu maksimoa, inflexio puntua noiz ematen den, askunde tasa maksimoa noiz ematen, noiz ematen den maksimoa, eta guan dira, bat interesgarriak, biologikoki interesgarriak diren parametroak adierazten dituzte. Bueno, hemen daukazue, esate baterako, aldagarritasun hori delata, claro, nik kurba gorri hori kentzen dizuet eta esaten dizuet. Nun dago maksimoa, zein da batez besteko pisua? Jut, esaten dizuet, nun, bai, eski, hain diferentziak dira, ja, bai, hor dakazue, nume jaio berria, eta esak, ilo di, bai, eski, horrela da, bai, eskerran matematikari, bueno, hemen ez da izagatik ez dut ikusten, baina, bai, orduan dugu dira, ba, programak ematen dut. Beste bat, da, bueno, ba, ja, asintotikoki eltzen danean puntu batera. Hemen daukazu kurba eskondentzial parabolikoa, orduan parametro desberdina dira, fizio puntua, eta horrelakoak, orduan kombinatuta, eta gero beste batzun, euskazuela, komplikatu hau bat edala, baina ikusten duzuen bezala beti dira parametro berdin, gandu izan ematen dut, segundetan ematen den askunde tasa maksimoa, eta horrelakoa, bai? Bueno, eta, duan, modelo desberdina konparatuta, ematen dizkizu aurreikuspen batzu. Esate baterako, kurba batera eta pisu maksimoa dira, 2006, eta beste kurbak, ematen dizun pronostikoa da, 6.000 €, eta bueno, duan, bat eta bestearen artean, kombinatuta, bat altasun ideia bat benetan, duiz bertatzen nahi diren gauza batzak. Bai? Bueno, sortzigarren doaia. Bueno, ugal aparatuaren garapena sinkronizatuta dago. Hemen ikusten duzuen, lehen esan dizuen, organo desberdinak denbora desberdinean egiten direla, eta bat hasten denean, inflexio puntua gertatzen da aurrekoarena, maksimo eratzen denean, hasten da kurba urdina eta kurba gorriaren artean, eta horrela. Bai? Sinkronizatuta dago. Edo da gehiago usatzera. Beste abantaila bat, edo beste doai bat, da, ugal sasoi luzeko semelparoa. Semelparoa da, esan nahi du, bizitzan behin bakarrik ugaltzen dira. Dauka, nola da, esaten dugu, itu hori lortzeko, dauka, aukera bakar. Aukera bakar. Orduan, urte bete soili bizitira bareak, euren jaiotzako pisua bidermila egiten dute, 30 mg jaio daiteke eta 40-50 g ikusiko zuen hartzen dutera edo gehiago, bai? Baina, behin bakarrik ugaltuko da. Hau da,
bare baten duki dezake sorte txarra 2019an jaio delako eta belaunaldi horrek edukiko du, ba, sorte oso txarra zaten baterako, ba, da oso lehorra eta oso lehoa badato. Baina, irakian urria nazaruan, ugandu behar zara, bai ala bai, ze, daukazu okera bakarra. Eta, espazara ugatzen, ba, inde ingo zara, eta listo, bai? Orduan, hor daukazue, ez da, ikusi duzuen dinoiz, bareak horren mendean ugatzen eta bat, dago zer da osasuri hori. Ba, osasuri hori da, hemen daukazue, bare bat marroia dena, behan, eta goian daukazue, ba, beste bare beltza. Eta duan, nik gorriz marratu dizueto, ba, bien arteko kontaktu. Orduan, euren sexu jotzeak edo euren kopulak izaten dira, ateratzea horrela, ebaginatzea, orduan da zuizka urizka, hemolinfaz betetzen dalako, gure kasua zakira odolez betetzen den moduan, kasu honetan, ebaginatzeko, ateratzeko, ba, betetzen dute hemolinfaz, eta hor, kopa moduko bi horiek egiten dira, hermafroditak dira, eta orduan, hemen, egiten dutena da, trukatu. Batak bestiari, pasatzen dizkio espermatozoideak, eta esan, tori nire espermatozoideak, eta ekartzan nire espermatozoideak. Ekartzan esaten dut, ze ordurako ja emea bihurtuta izango da. Ba, tori, ekarri, eta agur, eta bakoitzak ja, jasotako espermatozoideekin, ja bere komunuak fekundatuko ditu, eta egingo ditu, ba, bai. Bueno, kopula hori, bada, zuen mendian ikus dezakezuena, hau da primas maximus, hau da beste bare espezie bat, eta behia esazue, bueno, ateratzen dute, egonin faseta bat, kopa modukoien, eta besteak egiten duten algurrean, bauek egiten dute, ikusten duzun bezala, ba, eskerita, leku batetik handu eta ba, ba, komplikatuak diren sexu-motzeak. Gama zutrako posturak, aurrekin duzak batek, inolako, bai, bueno, orduan, hemen, ikusten duzuen bezala, esan dut, ugal sasoi luzekoa dela. Bueno, lau hilabetetan zehar, ari dira, bat, ugaltzen. Orduan, populazio batera basoaz, lehenengo bareak azten dira, esate baterako, ba, abuztuaren amaieran arrautzak erruten, handienak eta leku egokienan bizi izan direnak, eta lau hilabete berandoago, ba, txikitxoagoak geratu direnak eta baretan, atzeratzen eta atzeratzen dut direnak, ba, tamaino handien hartzen eta bat. Lau hilabetetan zehar, eduriko duzu populazioa, bareak arrautzak erruten. Zaten, klaro, horrela, harrakastatzuak izan daitezke, bai. Bai? Bueno, orduan, kasu honetan, ikusten duzuen bezala, bueno, ba, pixu maksimoa eta bat, eta da, pasatzen dira, transferitzen dira, ba, materia organikoak eta bat, organo somatikoetatik, genitalera, bai? Baina ez da, dauz kasu, materia organikoa dira proteina, karbohidratoak eta lipidoak. Lehenengo transferitzen direna, lehenengo mobilizatzen direna dira karbohidratoak, eta gero torriko dira beste batzuk. Hau da, badakite gainera zer mobilizatu behar den lehenengo eta zer behar dugu. Bueno, amargarrena, hor dauzkazuek bare, egoera amargarrean dauden bare batzun desitxuratuta eta besta, baina hain horretu. Ikusten duzu bezala, esan dugu populazioa modu konservakorrean, lau hilabetetan zean, baina individua alea modu explosiboan, modu leherkorrean ugatzen da. Beraz horre esan nahi du, erruten dituen arrautzak, une batean, eta hile egiten da. Orduan, eman dana, eta epin arrautza mordua, eta hil. Eta horretik daukagu, ba, bareak, ja, ez dago aurre konturik, ez erreparatzeko, ez konpontzeko, ez eserrez, ez eserrez. Osa, ja da, itu bakarra, elguru bakarra momentu bat eta horre da, alik eta arrautza gehien errun, eta alako gasto superfluak, nola? Hau da, nemato duen jandako eta parasitatutako eta dana, berdin da, eta hilko nahiz, edo zen modutan, zer berdin dio eukitzea gorputza zar polit bat zein dena desastero bat egin da, bai? Bueno, hemen daukazuek, kasu honetan esate bateko argumen guruina, ba, handia zena da, erabat ahituta dago eta ia, ba, arrautza gehiago ezin du errun, eta horretik, ba,
batu genuen barean, ba, bat ditzago. Bueno, amaika garrena, amar guai dira. Ja, baina, kasu honetan, amaika, amaika garrena, amaika garrena da, amak esaten zuen, amaika aldiz esan dizut, hau da, amaika euskalduna da, eta ez amarren ostean datorren zenbat. Bai? Bueno, orduan, ez da zenbat virtute dituen, zenbat guai dituen, aipatu ez ditu denak ere, baina orain ja kantu bat ere izango da. Bai? Orduan, ba, justu ez da dituen, baina da, done bareren bara. Eta kasu honetan nahi dudan da, ja, hemen dik aurrera, zuen denon laguntza eskatzea, ba, kantu bai, edez, ba, gure asmoa da, ba, danoren hartatzea, done bareren bara. Ez da gizien da. Bueno, ba, horretako, ba, ASK taldearen laguntza beharko du. Hartuta labora eta